hemen luzera. Iaski, uda eta udako oporraldia ateioka baitugu. Bai. Bueno, artefaktu gaurketzea beste beste. Irakurgai asko izango dituzuzuk gomendatzeko. Nik ere egin nahi dizu gomendio bat, deskubritu idazle berri bat. Oso ondo? Eduardo Lagarraga da bere izena. Dislexia du, baina hori arro erakustea gustatzen zaio, eta egin ditu euskal liburu klasikoen moldaketak bere filtrotik. Oso ondo. Atxagaren asko, bestelakoak ere bai, esaterako Joñusoleren mesea. Zanakoa bere filtrotik pasata. Taimazun pakitala, izeneko beste bat. Eta okakaboak. Okakaboak ulertzen omen da, obabakoak baino hobeto. Errazagoa. Beraz, badakizu ze irakurri, eta dozela gure lehiakideak mesedez. Pasa. Mikel Aritz, Markel Aitor, Miriam eta Mertxe. Guk atxaga ipatuta, hemen. Bernardo ikusiko balu zarrera, hau. Mikel Aritz, 13. Gurean, 13 zaio gurean. Bikain! 5.175 euro pilatuta. Bueno, eta emozio berriak biziz ere bai. Aurrekoan, amilegia gertu ikusi bai genuen. Bai, sokatira beluzia izan zen, eta seikazia be. Horre, esaten da ez Aritz, eriotza gertu ikusteak, ematen duela alako jakintza edo irakaspen bat edo. Ze ikasi dugu hortatik? Sufritzen. Sufritzen ikasi dugu. Sufritzen jakitea garantzitsua da. Gaur etzen nukete alakorik nahi dena den, ez da? Espero, zetz. Aldela izan da bila erosoagoa bidea. Adinean ere gorantzagoa seku, eta... Horrenik ere sasoi ederra. 10-etik orako lasterketak egiteko, kilometro askoko egiteko. Ia lauzatzen jarraitzen dugu ibilbidea. Bai, agurtu nahi ditugu Gorosti eta Irune, gurekin da programa egin dituzte, eta bueno, beraien azten erakundearekin eta hemen egon dira. Bizizatzen, bueno, Zer no? Ondo! Bueno, musutzu handi bet gore partez bai, noski. Markel Aitor ze moduz? Ondo. Bigarren egune, eurentzat, oinatierrak, Markel? Bai. Donostin pixukidea, Aitor? Bestak beste, berton ikasten egon zaretelako. Ingenieritza ikasten zuen, Markel? Bai. Ze moduz? Ondo. Ondo? Zaila. Zaila, ondo eta zaila. Baina ondo. Bai, ordu asko sartu behar? Bai. Bueno, horretar etorri gara, be bai. Bai. Erantzuna dira oso ingeniari estilokoak, Bai, ondo, zaila, ari gara piezak egiten, ez da? Bai. Bata bestaren ondoan. Aitor, arkitekto, etorkizuneko arkitekto, arkitektura ikasten behintzet. Bai, lehen urtea. Ondo, eta esan dugu, pixukide, oinatierrak beste oinatier batzukin. Beste bikin, bai. Lagun, bizitzen, ondo. Posik danak, oinatin, dino, eta aurreko miluze aurrera eginda, ja herri dana zebok animatzen bigarrenin bebai. Bai, espero. Ondo, mundinek ongi etorri. Eskerrik Eta ongi etorri, Miriam eta Mertxe, Gabon, zer moduz? Eskerrik asko. Ondo. Ondo, nondi gatoz? Miriam, zu? Ni Laudiotik. Laudiotik, Eta Mertxe? Bilbotik. Aha. Zuere ikasketetan, Miriam? Ni bukatzen bai. Bukatzen, baina zer? bai, psikologia. Psikologia. Oso, Egin aurretik ere, psikologia ikasleak. Bueno, esango nuke ondo egokitzen badakite, ezta? Bai. Urduritasun egoeretara. Bai, ni aplikatu. behintzat kudeatzen ari naiz, Bai? Bai. Aha. Eta Mertxe, ari da, urduritasunak kudeatzen? Bai, momentuz bai. Ni laguntzen. Mertxe, zu berriz, antzerki munduan. Bai, hori da, Golok antzerki taldekoa. Hemen dio fitxak dio, antzerki munduan murgilduta bizi da. Bai. Horrek esan nahi du, antzezlea bazara, Bai. eta gero bestelako antzezlanak antolatzen ere... Bai, batez ere taldekoa, eta bai. Ia gehienetan panpin baten barruan nago, eta desberdina da, bai. Panpinak egiten ditugu, bai. Erra! Ole gotu egitako bat, urrengo saiorako. Hemen duzue, nire tailerrean egindako bat. Bai? Aida! Bai. Finlandiakoa. Bale. Erra! Finlandia saioan agertzen zen panpinetako bat, zuk egina orduan. Bueno, nik ez nire bikote eginda, baina bai. Bueno, zuere tartan zinela, noski. Azken aldizen honek, amurreta, dinote, panpinekin egiten dien antzeslanak edo maskarekin eta zoragarria bai, gorputza adierazpide hori eskatzen duelako. Zer erra, Mertxe, ondo? Eta Miriam, gainera? Ni bateria jotzen dut, bai. Bateri jolea? Bai. Taldere matean edo, ari gara? Bere egunen hemen onginen aurkezten hipnosia taldea, eta, egin gaude apur bat geldirik, baina, ni jarraitzen dut nire... Terapia ona hori ere, Oso. Ondo, eta gero gainera, sortza dituzu pazienteak, bizilagunak. Egia da. Egia da, konfinamenduan horreuki genituen tira-bira bat. Bueno, zirkulo perfektua. Apa, bikote, animo eta sortea ongi etorri. Entzun ondo, danok, etxien bebai. Luzeko zakoan gaur, 7.000 Geroz eta gertuago da Lisboa?
Apazuek, benvindos! Lau haizeta, ikastola, lau haizeta, hori da Donostiatik, lau haizeta. Me voy para Lisboa. Lisboa. Lisboa do Portugal. Ederto, arrasto. Lisboara joan nahi zuia sakuarekin, hasi lanien. Puntuak. Ez da lekutxarra. Biltzeko, lehenengo taula, Mikel Aritz. Az dailea leia, oreka mantentzea etzaio bat ere kostatzen. Balantza? Etxea. Patina. Aginduak ez dira, berarentzat. Paso. Jefea. Berak emate dituta ez da. Lemazaina? Doministikoa zor diezazuke alergia badiozu. Hautza. Polena. Alergiak. Baina aurrekoekin ere lotu, arrastoak. Paso. Simpsoneko amonak pila bat ditu berarekin. Katuak. Ondo! Bani bat atzerkaturi alergiz, alergiaren probak egin eta katuna bai. ateratzen zaizun, Bai, eta katotxu bat ikutu eta... Epa. Da gara zure astalat ikutu eta mazun. Eta aginduak eta eseri, berdin da, esan nahi duzuna baina. Bai, bueno, bai ondo. Ba, oso. Katuan moduan maitatu behar die pertsonak be bai. Zuzen. Borjasek esan da hori, Markel eta Aitor ere bai. Markel Aitor, bigarren. Taulan, honela hasiko gara beharrezkoa dugu komunikaziorako. Mingaina. Itza? Zopa batzuetan ere ageri da. Letra. Ai, ondo. Laura Aitor! Markel eta Aitor. Letra zopa. Hirugarren taula, Miriam Mertxe, zeba kasi erantzuten. Lehenengo arrastoak dio, bidaiari trebea da. Abioia. Enara? Hegazkina. Bardina. Itxasoari begira pasatzen du eguna. Itsasargia? Kaioa? Barkoa. Eguzkitako krema jartzen du masailean. Arrasto ona. Zer? Ai? Ai, nola da? Da pertsonai bat. Intzaila? Arraskitako pertsonai bat. Zerbait bikote? Ez. Paso. Marinela? Eguzkia. Taularekin paseatzen edo uretan ikus dezakegu. Surflaria? Ba, ia da esatea, ja. Ondo! Ondo! Puntu! Miriam eta Mertxe. Miriam aditzen pertsonaia baten Bai, atzetik. ez dakit, ez zait oraindik etorri Bueno, lasai, pertsonai bat numuru. puntuak igo dira eta markagailura. Perfecto. Hori da balekoa. Mikel Aritz, segi lanean, imintzioak. Oñaterrak bestaldean. Lebiziko erronda, denbora. Txaron, Ekin, Aparitz. Irakurri. Liburua. Bai. Idatzi. Iztegia. Esan duzu, zati bat? Liburua. Liburua? Ze liburu? Ibuka. Liburu digitala. Bai. Elektronikoa, bai. Oina. Oinatza. Ez. Zapatilla. Bai. Hanka. Marrotu. Garbitu. Josi. Zer da? Jostuna. Zapateroa. Bai, zapataria. Langileak. Langileak, Bai. obrako langileak, Baskaltzea. baskaltzen. Obrako langilea baskaltzen. Ez dira obrakoak. Hauek dira, biak dira, Lankideak baskaltzen. lankideak, Non? Deskantza. Ez. Deskantzuan. Baskal orduko... ez da Baskal. Siesta. Lo. Afari. Afari. Afaria. Afaria, Baskaldor. ze afari? Langile enpresa. Lankide enpresa. Afaria, enpresa, afaria. Ondo? Kostata, Baskal du, ez.
Ederto, galderi zure liburu okakaboa badau ibukan? Bai, eta imazun pakital ere bai, joinu solaren mesea ere bai, dena daude. Bai. Tanak, 60, hau pazuek! Markel Aitor, isil gorain, gorputz zintzera hartu lekua, Miriam eta Mertxe bestaldean. Mertxe, antzerkia. Bai. Du zuzendari orain, nola bai? Zelen. Ia, demora. Bai, lana banatu, eta hasi. Mapa, bidaiaria, Argazkia, turista, argazkilaria. Turista, oso ondo. Turista. Hotxa, Hotza, negua, elurra, Otzikara, oso ondo, Mertxe. Ia, zer dau, azteko? beia, Bai. Beia, albaiteria. eta zertan ari da? Beia txerto bakuna bat ipintzen, jartzen txertoa atzatzen. ipintzen. Oso ondo. Denaen ez dakit, Mertxe, eta zuzara ditua Mertxe, baina Markelen beia ez du sinetxi. Zalantzak ukitu horre. Behi baten begira da, ez da... Bueno, dena dela. Bai, 60 puntu. Bai. Behi euskaldun baten memoriak azibil nahi, Bai. atxao azibil nahi, bai, ondo. Egi zeukabaldu baten, bueno, hori ez dakit gaizki esaten. Miriam Mertxe, antzerkia, zuen unea da. Mikel eta Ariz bestaldean. Denbora. Pentsatu horrena, Eta orain. Sagarra hartu, sagarra. Eta Jan, sagarra. Eba, meloia, melokotoia. Madaria, Aitana, No. Margoztu, Margolaria, bat, idazlea. Margotzen, Luma, luma, brotxa, idazkatza, pintzela, Pintzela. Itxasoan. Pirata korrokan. Badmintonera jolasten. Ez da badminton. Tenisa, Ez. pinpona, waterpolo. Tia, non gaude? triatloia. Non gaude? Piztina baten, itxasoan. Ez gaude itxasoan, gaude? Olimpiadetan. Ez? Ondartzan. Ondartzan. Volei playa. Ondartzan paletan jokatzen. Alan, hori bai. Ondo. Orain Mertxe Aserre, Mikel eta Arizek. Nola izango gara piratak, ez ere? Argita, aktorea naiz! Favorez! Danak, 60, oso ondo. Bueno, Eta imintzio gata gero, eroglifikoak. Mikel eta Aritz. Pare bat, Mikel zer. A ver, ba, A ber, prest. prest, oso ondo, lehenengoa denpora. Piztu ezazu bada espada, Bai. Kandela. bai, bai. Adela bezalaria ikusten dugu, eta alderantziz dau del A, eta kan daude. Kan, del A. Oso ondo, kandela. piztuta ditugu etxean? Takua Ez. irabazteko edo, ez dugu, ez, Aritz? Ez da erre ingo etxieta. Ja, bai. Bueno, edo baten bat, gebri kandela biztuten. Nik, jendi, ja eskatzeko... Eskatzen duzu. Bai. Bai, ja kandela, Piztu. ja muma sartu daz barruen, Bai, ez da, eta neupe ari ja zara zu egiten pizten. dut. Bai. Ondo. Mikel Aritz, bigarrena, denpora. Minak kentzeko eman, Ai, zen handitzen direnik. Pomada. bai, pomada. Oso, ondo, pomada. Pertsona ernizena, teletu ernizena, omako basoa, eta da hori, omada. Oso ondo, pomada. Piztutako kandela baino bea dira, puntuak, Eun, zuentzat! Markel Aitor, irakustalditxo bat egiten dugun, eroglifikoekin. Lehenengoa, denpora. Beti izan da, Untxi... ez, untxia ez. Utxela. Untxela. Utxela. Ez, Untxi... untxia ez, beste animalia bat. Ergela, ez. Erbia, ergela, bai. Bai, ergela. Erdia, erdia. Erbia eta igela, eta baten hasiera eta bestien amaiera behar dugu, hibridokin jarraituko dugu, eta erbia. Erbgela. Erbia, igela, erbgela. Ondo, gainera, Bai, ergelaren ergela. egin ez, definitu, oso ondo. Definizio perfektua, ondo, ergela, ondo. Aktorea baita bera ere, Mertxe. Bai, ez da Islas Jimeno do, erabiltzen ergela, erto, Markel Ez eta da Nilaski, kontuz, Ez da Nilaski metoda, jotxalo, no sé. Ez da Nilaski metoda. Bigarren eroglifikoa, denpora.
zein da taulako hirugarren? Ez, oza, Ia zer da, lehenengokue. A ber, tua bai, lehenengoko zenbakia. Nola esango dugu? Esan ditu? D. Ez, L. D ez? L. L? L. Gero? L. Zut. Eun. Zut. Mila. Zenbaki erromatarrak, 50, L, 1000, M. L, M, eta M hori tuan dago. Elementua. Gertu gine baina. Bueno, L puntu. 50. Ondo. Sadi. Une oro, Josita, Josi, L puntu DJ bada gainera, ez da? Ondarrutarra? Bai, une oro, Deskantza barik. Zer da, hau. Orain atxeden hartuko dut, Segi. Ez eskatu niri ez da. Miren eta Mertxe, eroglifikoen aurrien zer? Ze jarrera? Bueno, bai. Ona, oso Bai, ondo. etxetik Bera dena ni baino ondo. beto egiten du. Erto. Lehenengo denpora. Haze... Ze guztuna? Musu, Bai. pa, pama, o, Bale? Bale? haze, pama, o, Pam, ama, Nora? hazer, pa, ahora. Pan? Baderantzuna esati? Hor dago, pama, ora, pamora, Panorama. Haze panorama. Pan ikusten dugu umen izkeran musu hori pan eta pan gertatzen da guztia. Pan, ama, ora doa, ora ama, panorama. Iupa. Segundo kontua, bai, Hau baneskak, bigarrena, denpora. Goizean sentitu dut, koska, bestera batera, luzi hau, venga. aginkada, Ez, aginka, ez. Goizean sentitu dut, logure, Ondo Zenbat? zizarete lehen, Bueno, zenbat? koska, Bi. bikoska, Bale. bikoskada, Bi? koskada, Koskada ez, bi oskada. Bioskada. Denpora eskampo. Bioskada. Oskadak, bi oskada. Segundo va falta. bai, Bai. eta punturik ez banatu. Ez, baina Mertxe aktorea sinesgarria izan dadila. Punturik ez! Hori bai. Eta ondo ezari aurre egiteko, sagardo pixka bat izaterako? Bueno, ez da beti hori ondo. aholkua, ondo ezari aurre egiteko, terapia edo nahi duzuna, baina sagardo ere ondo dago, alegia. Bakoitzak Aldartea hobetzen Bere du. terapiak. Claro, traba Niri batek, bai, udan, niri bai. fresko. Aldartea hobetzen du, eta bereziki, garagartza baserrian ekoizten denak, ze esan dute. Aldartea hobetu nahi dugu, jendea atsegin bilakatzeko. Hala Bikain. dio, kaxak berak ere, bikain. irakurtzen gozue, jatorrezko sagardoa. Ez jatorrizkoa, Jatorrezkoa da, trago pare bat, eta jator. Pare bat eta listo, Ze gero jator, izatetik, pasatzen zara. Miluze, jaski, argazki bat. Hori ere ez dugu nahi, edo? hori hor arrazoi. Ados. Bai, nik bi baino gehiago jasatza dutena be bai. Zu Lau. sasoia guazu, Ondo. galanta. Bai, hauri, argazkiz ezkatu gozo. Jator. Ondo. Amai horri irazortza, bera bidali guta, zerrik asko. Serrano, Poliki. Biluzeko eskua, horrekon ondo, gaur dantza ere gehituko diogu, lau izeta. Batzuk ez ez, beste batzuk baiet. Bat, bi, ta hiru. Miluzeko esku. Oso ondo! Aurrekotik ona, hobetuta. Hain zen pentsatze deba zara otragoa, baina DBH lau. Horrendik ez, eta pentsatu ere. Mikel Aritz. Aurrera. Lehenengo eskua? Zuk ere bai. Bueno, ba. Zuk ere bai? Zein da erruleta Europarreko zenbakirik altuena? 28, 36, 40, 42... Venga, hori multiploa. Venga, 56. Oi? Eta genik hau? Ja. Gorri beltz. Ba. Monte Carlo egon zara, Mikel? Entzun? Monakon bai. Maitasun hitzak, humildak, xamurrak, besterik atzekin. Mikel? Hain gaztea zan. Hain gaztea zan. Besterik atzekin. Hain gaztea zan. Askatzeko aukera. Ze eklipse mota da, ilargia lurraren eta eguzkiaren artean jartzen denekoa. Eguzki eklipsea, eklipse osoa, ilargi eklipsea edo super ilargia. Ilargi eklipsea. Rebotea.
Eguzki eklipse. Ondo. Ilargian, Mikel, egon zara? Ondai. Han nengoen, han. Ba, gatoze bueltan. Jode. Hemen barriro haitxik ipini bezen kortak eta habilitau, da nira nahi be pastore izen zan, hartzeina. Zenbat esan ditu, ez baina. Ferritako euskara erabili du. Ahotsak puntu euseko Elias Galartzak. Lamaixo. Lamaixo. Oso ondo zuek, Hene batzuk. Nola esaten da negartia, Lapurdin? Txoboa, munta, nauna edo libresa. Munta. Nauna. Ondo. Bainati. Zuk ere bai, etxe guztietan egoten da, bat besteak gordetzeko. Zuenean ere bai, seguru. Probatu nahi? Ez, aurrera ba. Zein da, argaziko urtegia? Ba, urkulu igual. Igual? Oso ondo. D. Eta? Aurrera ingo dugu ba, entzun! Miluzeko enpresa farian, aba nahi dut. Baiza, Bai. karaokea gero. Bai. Nola du izena? Kantuak? Super Trooper. Oso ondo. Trooper. Hori da. Ka? Zuk ere bai, etxe guztietan egoten da bat, besteak gordetzeko. Ez? Segi ba? Zenbat ondartzak osatzen dute Bizkaiko kosta? 15, 20, 23 edo 28 ondartzak. 23. 20. Bigarren errebotea. 15. Jupa! 28 dira ba? Ezin askatu. Aritz, nora zuten zara, ze ondartzara? Aritatxura. Aritzatxu zuten zara? Bai. Aritz, noski. Bueno. Zenbat aldiz irabazi du Jose Mari Olasagaztia aizkolariak Euskadiko txapelketa. Bikaina argazkia beide batez. Sekula ez, 2, 6, 9 aldiz. 6? Oso ondo? Taskatuko dugu. Bai, eta. Deno daukagu poltsaz betetako poltsa handi bat armairuan. Eta poltsa gehiago eta... Eta bai. Koma baina. Bai, oso ondo. Beste arazo bat, Bai. Poltsi eta poltsaz beteta. Bale, Markel Aitor, puntutxu batzuk. Bigarren eskua dator horretarako. Komodina be bai. Ia, eusten dio zuen. Beti funtzionatzen du. Zenbat Oscar sari ditu Emma Stone aktoreak? 0, 2, 4, 6. 2. Oso ondo? Eskuratu berri, bat. Entzun? Agur, Siberua, bazterkizetako sokorik etxerena. Agur, solekia. Siberrutz talde entzun dugu, ze lurraldetan sortu zen? Zuberoa, Nafarroa berea, Lapurdin, Nafarroa. Nafarroan. Errotea. Nafarro berea. Zuberoa. Siberrutz. Korrika amaieran Baionan, zuzenean ikusi. Ikusi zu? Segurako festa, Osonak, bai. Bai, guitza egiten ginen aurretik beragaz. Bai. Ederra, Egun hartan bertan. Bai. Markel Aitor. Euskal Gorren elkartearen arabera. Ze esan nahi du urrengo zeinuak? Melokotoia, sagarra, anana, meloia. Anana. Meloia? Bai, ez da forma. Oso antzerki. Bai. Ederto. Twista hola nitzen da, Twist. Azkiba? Zean markaratakoa da, Let's Twist Again kantua. 40, 50, 60, 70. 60. Oso ondo?
Tupea eta bega. Twist. Hene. Ze margolariren lana da hau? Johannes Vermeer, Caravaggio, Claude Monet, Diego Velázquez. Caravaggio. Errobotea? Vermeer. Monet. O Velázquez. Bueno, venga. Eso es. Claude Monet. Velázquez da? O. Markel eta Aitor, nola du izen argazkiko jakiak? Duruma, lamakuna, adana kebaba, doner kebaba. Lamakuna. Jansu, Aitor. Duruma gehiago, ez da? Bueno, hau be. Bai. Etxeko erremedioa da, gordeta daukaguna, gastatuta daudela badirudi ere, sartako bat eman da, berriz funtzionatzen dute. Oho! Ha, zer rasto. Entzun hau. Faltatzen. Ze filmetako kantua izan da Camp Rock, Hannah Montana, High School Musical, The Cheetah Girls. High School Musical. Oso ondo? Ondo. Hau baizu esasoikoa? Pilak. Vale. Bale, Bai. esan. Telebistako mandoaren pilak faltatzean golpe bat eman. Han, Aitor. Peka. Venga, beste bat. Esan. Ez, beranda mantendu. Zein materialetakoak dira Guggenheim estaltzen duten xaflak? Platinozkoak, titaniozkoak, altzairuzkoak, zilarrezkoak. Altzairuzkoak. Errobotea. Titaniozkoa. Hau arkitekturan ikasiko da ba, Aitor? Ondino ez. Mertxe! Miriam, askatzeko aukera. Bai. Bai edo ez? Bai. Telebistako mandoaren pilak faltatzean kolpe bat Berriro? eman. Ez. Ez que esan du golpe, uste nuen kolpe. Hori otezen akatsa. Bai. Ba ez. Ez. Beste galdera bat, Markel Aitor. Zenbat kilometro daude autoz Amurriotik Urduñara bide motzenetik? 3,7 kilometro, 6,3, 8,1, 13,7. 8,1. Ondo, irakurri ondo. Venga. Telebistako mandoaren pilak gastatzean kolpe bat eman. Aupa titanioa. Pasando, komadina! Miriam eta Mertxe, bueno, guk ere izan dugu aukera. Beste bat orain, hirugarren eskua. Egun batean gaztea zara eta hurrengoan... Bebai. Hain zuzen. Torrekun bebai. Listo, hurrengo eskua. Ze urtetan amaitu zuen Gustav Klintek musua margolana. 1880an, 1901an, 1908an, 12an. Izango bai beranduena. 1912an. 1908. Ondo? Eta ordura arte modeloak musu eman da eman. Edo? Ze kuadra politxe da. Bai, Hau non dago eskegita? Hau non egongo da, behitu bidot hori. Bueno, ba. Aurrera? Utzitako siluetan ikusteko esperoan. Ze eskutatu dugu Gari eta Maldameraren abesti honetan, gure bidean ora doan, zure lekua zein den, bere bidean aurrera, nire mapa zein den. Bai? Nire mapa zein den? Yes. Nire mapa zein den ikusteko. Carmele Jaio? Ze diskotzar Bikain, kaleratu Gari. dauen? Ederra. Boa. Eta aurrera. Ze herritako armarria da hau? Gernika Lumo, Abartzuza, Arrasate edo Elizondo. Mila Mertxe. Abartzuza? Arrasate, ondraue. Antxe Dragoia ere, ez da? Ondo? Eskatzeko aukera beti. Zure
Eskorri. Eta paf, ibiltaria. Ze falta da hor? Lehen baino orain, atzo eta gaur, orain baino lehen, gaur eta beti. Orain baino lehen? Zure bilan emilen. Zure bilan emilen. Orain baino lehen. Ondo. Erre. Segi. Zer, kendu dugu, iruditik. Noria, ezkerreko dorrea, eskuineko dorreko gurutzea edo eskuineko atea. Ezkerreko dorrea. Eskuineko atea. Ondo. De? Bai, egun batean gaztea zara eta hurrengoan... Nahiago duzu perrandan ez atera, igandean mendira joateko. Ez da posible. Ni beti gazte orduen. Zuzen, bigarren komodina! Markagailua kaukazuek 540 eta komodin. Mikelek eta Arizek. 450 eta komodina Markelek eta Aitorrek. Miriam Mertxe 250. Atzetik, komodinik ez, baina usardia bai, neskak eta bitxi. Lehenengo errondan, bardearen ezaugarriak dira. Hori da jakin nahi duguna. 41.845 hektarea Ebroko haranean dago. Gune populaturik ez. Artifiziala da, biosfera erreserba da, basamortu itxura du. Ekialdean Zaragoza, 8 urjauzi dauzka. Tontor altuenak 650 metro. Berdeza zuen izena lehen. Euri gutxi egiten du. Biosfera, erreserba da. Adituak zareten gaian. Noski, 2000 urtean. Hori faiatu genuen, baina. Hala izena duta. Basamortu itxura du. Horreziatik baita ezaguna. Populaturik ez. Gune populaturik ez. Ez dago ez. Ebroko haranean dago. Markel Aitor. Ekialdean Zaragoza. Osondo. Euri gutxi egiten du? Basamortu itxura baitu. Ez, hori ez. Tontorrena. Tontor altuenak 650 metro ditu? Punta de la Negra izenekoa. Markel eta Aitor. Komodina. Komodina erabiltzeko momentua izan Arriskatu daiteke. barik. Osondo. Eta hortxe hektareak. 150 puntu. Baina tira. Bigarren erronda, Markel, Aitor, Adi, erantzuten zeuek hasi, animalien hotxak dira. Ziu-ziu, glu-glu, zor-zor, karranka, pan-pan, txilin, urruma, gal-gal, karra-karra, txau-txau, brum-brum. Txau. Glu-glu. Indio jarrak. Vale, bota. Miriam Mertxe. Txau. Txagurkumeak. Txau, egin ba. Txau. Bai, hori izango da, bai. Urruma. Usoak. Markel Aitor. Galgal. Hori lapikoa borborka da bilenean. Horrela gozera baita ez dakit. Miriam Mertxe. Zaila da miruzo gorkezle izatea, barkatu? Karranka. Karranka. Antzarak. Eta lekitxo, ze? Bueno, dena. Mikel Aritz. Ez dakit. Hori ez. Ez hori ez. Nik ez dakit izan da. Venga, bota. Komodina. Brun, autoak eta euliak ere bai. Ederleak. Bai. Miriam Mertxe. Ziu-ziu. Ziu. Hau satorrek, antza. Paretin horbait pasatakoan. Atzerako ja dira, satorrak orain dik. Mikel Aritz. Zitxua dira. Bita bi. Karra. Karra. Hau bai. Beleak edo... Hori bai. Edo gixako egaztiek. Miriam Mertxe azken erantzun zuzena daukagu taulan. Bi ez dira zuzenak bat bai. Pentsatu ondo bikote. Sor. Zozoak egiten du hori! 150 puntu! Osondo. Osondo? Bai.
Adi danok, hirugarren erronda erabakiorra izango da. Zinema zuzendariak dira. Miriam Mertxe, David Lynch, David Trueba, David Leitch, David Hume, David Morris Lee, David Cronenberg, David Moore, David Mackenzie, David Bieter, David Lean, David Fincher. David Trueba. Prueba batarra. David Lynch. Ikaina. Mark Laitor. Fincher. Sondo. David Lean. Mikel Aritz. David Cronenberg. Donostia saria jaso zuen, 2008. Mark Laitor. David Hume. Filosofo, zaun hau. Miriam Mertxe. David Mackenzie. Bai. Mikel Aritz. Komodina. Irabazi bezko, Iso lehenengoa ez duz, nahi txori dakizu zein den. Venga, me gusta, bai, ez daukagu besterik. Komodina. Venga, komodina. Komodina eta bizirik, Mikel Aritz momentuz, Miriam eta Mertxek erabakiko dute guztia. Erantzun zuzen bakarra. David Moore. Osondo! Zuzena! Mar! Markagailuak 540, Mikelek eta Aritzek, 600, Markel eta Aitor, Miriam Mertxe, 580. Ez sufritzeko zetorri gara, sufritu eta erne, Mikel eta Aritzen azkena, 13 saioren ondoren txalabero bat. Azte bikotea, esanguratsua, bueno, eta kopuru egereala hitz egite dute, 5.175 euro pilatu ditugu. Besteak beste, orain arteko saio guztietan finalera iritsi zaretelako. 12 saiotik 12 final, beste marka hori. Sekulagoa. Mikel Aritz, eta garrantzitsuena, ze guztoron garan zuekaz. Bueno, ze moduz, bilusera itzulera. Ba, gu oso gustora, eta bai, pixka bat ondela 17 urte egon ginen. Eta, bueno, aperrez esperientzia bizitzeko asmoa, eta bai, gustora. Zeuek alkarto patu be, bai, esan dugu. Bai, aspaldi ez ginela egoten elkarraz, eta bai. Azei bilbidea, pozik egoteko moduan zarete, Bai, pozik egote, bai. Eta esagotutako jendia, programazian esan duena be, bai. Ze jator, beste lehiakidekin ere, euren ametsika bizto ere izan zareten arren, baina beti lehiatik gainera, zer zabete, triste pixka bat? Ez. Egin dakoak inpozik, Bai. Ba, genekin dena obera ondo etorriko zala. Eta orain, Mikel Islandiara? Bai, diru honekin, bai. Bueno, iritsiko gara. Zobait eta Aritz, Dolomitetara. Bia, bai. Eta bueltan, topo egingo dugu seguru, Mikel eta Aritz! Placer bat izan da. Nobedadeak! Mikel eta Aritz, muso handi bat. Bikain, aritu dira orain arteta, baina inorrez abetiko. Ez miluzen ere, Markel Aitor. Aurrera ondo? Bai. Miriam eta Mertxe? Bueno, heldu eta aurrera? Da gogorrena egin, ze. Gogorrena egin. Hauek entzea gainetik. Bueno, orain sokatira dator. Puntu gutxiagorekin sailkatuta Miriam eta Mertxe zuek erantzuten lehenak. Sokatira, hartu lekua, bazen. Denbora. Zein da falafelaren osagai nagusia? Aragia. Garbantzua. Ze hilabeterekin hasiko da urtea 2034an. Urtarrilean. Noski. Nola deitzen da abiadura motoziklismoko txapelketa gorena? Formula 1. MotoGP. Neguko hilabetetan Euskal Herrian 10 direnean, ze ordu da Milanen? 10. 10. Ze kiroletan aritzen da Markel Fernandez sopelozarra? Futbola. Atletismoan. Zenbat dozena oso daude 57 arrautzatan? 2. 3. Ze aro etorri zen aro modernoaren ondoren? Paso. Garaikidea, ze izki dator Y-aren atzetik alfabetoan? Z. Bai, noski.
Ze herritako hondartza da Hondarraitz? Hondarribi. Hendaia, ze esan nahi du 3D kontzeptuko D izkiak? Dimentsio. Dimentsio, ondo. Ze ozeanotan dago Tahiti? Pazifikoan? Zuzen. Zein musika familiatakoa da kontrabaxua? Sokaskoa. Arizkoa, bai. Europako ze herrialdetan hasi zen industria iraultza? Ingalaterran. Ondo. Zenbat animalia sartu zituen Moisesek arkan? Denak. Arka Noerena zen. Ze hilabetetan ospatzen da liburuaren nazioarteko eguna? Ekaina. Apirilean, talo bakoitzak 2 txistor badaramatza, zenbat txistor behar ditugu 14 talo egiteko? 28. Ondo. Zer postutan aritzen da Beñat Rezusta, pilotaria? Paso. Aurrean. Atzelari, bukatu atxotitza, han ere zakurrak. Paso. Oinutxik, nor da Zakilixut komik izintaren egilea? Paso. Olariaga, zenbat segundo ditu 4 minutuko kantu batek? Berreunta laurogei. Berrogei! Arrabatu baitu! Ez dut ulertu. Bai. Miriam eta Mertxe, bai. Arrabatu baitu denpora purtsu bet galdu du hor. Bestela, osondo, sarrera ono, ilusten zemuz neskak, zabet? Ondo gustora, martxartzen. Bai. Hori. Lehenenkoa zailena izaten dalako, urrengoen gozatu behar du. Hau pasu behar! Markel eta Aitor, zintzo, Eta apal, harrokeriarik bat ere gabe, baina bigarren saioan, konkistatu dugu finala. Bueno, konkistatu, iritsi gara, alegia. Konkista litzateke? Irabaztea. Zako irabaztea. Ja ba? Zuet dirua zertarako behar duzuen eta? Puer gaiteko. Puer gaiteko. Ba, begira. Badago, Zenbat beltza gazakin, 7.825 euro. Alegia, 7.825 beltz gazarekin, prezioa. Marmilla. Bai, ez da? Marmilla. Gure publikoa! Laguaizeta ikastola barkatu, nik parrandan, ja! Hota laguaizeta, Donostiatik! Zure laguntzue! Lisboa bidean, ondo pasa! Etxeko ideialdia aplikazioarekin, azken eguntxuek bat ere egoteko eta bat egiteko, sinkronizatzeko elkar, Markel Aitor, ondo gabiltz. Esaten, bestak beste, parrandaren bat egin nahi duzuela, orain datozen egunetan. Ondo, hiliko zari trenien, gautxo horiek eta erabiliko zuie. Gutxi. Abai, gutxi? Trena nora, edo non? Gaizki. Leazpira. Ez dago zuie? Zeba. Markel Editor, sorte hononon, tren geltokia dute. Hori da, galdetuko duguna, denbora. Lekeitiok, bai edo ez? Larraga. Kanbo. Urka Bustaiz. Legazpi. Gorliz. Usurbil. Castejón. Dulantzi. Bastida. Astigarraga. Egiaztatu egingo dugu Markel eta Aitor, denporaz gabiltz, eta 11-kotik, une honetan, 8 akats. Zazpi itxi. Oso ondo, hobetu dugu, 2 akats. Egiaztatu eta 3 akats. Denpora dago, 24 segundo, 2 aldaketa egiteko. Azken segundoak.
Markel eta Aitor. Amaikakoak kakatu dugu. Urrezko galera 1000 euro jokoan adi, edo zakua. Biztanle gehien dituzten biak dira. Denbora, ondo irakurri, herrien zerrenda, pentsatu ondo, biztanle gehien dituzten biak. Zemos? Bueno, galduta. Duda asko. Zalantzak, hasieran, bueno, akatzeak baina hobetu dugu. Oso ondo, aldaketak eta ondo, Larragan ez da hau, zuzena da? Ez du geltokirik ez, trenetik tafalian jetxi eta gero autobus ez. Joan beharko duzu, bertara iristeko. Bastida, ez ezkoan. Urbilena Errioxako Aron dago. Gorliz, ez ezkoan. Metroak hurbilduko zaitu hori bai, baina tren geltokirik ez du. Bikin bi aldatu. Bai esko eremuan urkabustaiz, bai? Badu bai, Izarra herriburuan du geltokia Kastejonetik Bilborako burdinbidearen 180 kilometroan. Legazpin bai. Badau, tren geltokia? Nola joan bestela, oinatiarrak sagarrote dira. Zaterako, hirigunean ez ezik, Brinkolan. Han ere hartuko duzu ez zuek askotan, ez da? Kastejon bai esko eremuan, tren geltokiarekin. Eta geltoki garrantzitsua gainera, Gasteiz, Bilbo, Iruña eta Donostiarekin lotuta baitago. Dulantzi bai esko eremuan, Markel Aitor, bai? Madril eta Hendaia batzen dituen burdinbidearen 505 kilometroan. Azken momentuan, usurbil ez eskora, eraman dugu. Zuzena da? Horiek gaizki egindako aldaketak, usurbilek baduta, bai kanbok ere, egin beharreko aldaketak besteak ziren lekeitioak ez du, eta Astigarragak ere ez sinatua du hitzarmena etorkizunean trena bertan gelditu da, baina momentuz ez du. Markel eta Aitor, 175 euro, zeozer, pixkanaka joango gara. 1000 euro irabazteko aukera horretarako, urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza beharko genuke. Markel Aitor, 1000 euro ondo, Bai, fue. Biztanle gehien dituzten biak dira. Galdetu dugu. Aukeren artean, Usurbil eta Bastida. Zuzena da? Legazpi eta Astigarraga. Markel Aitor! Baina jokatu dugu lehenbiziko finala. 175 euro irabazi ere bai. Hurrengo geltokia, hurrengo saioan. Oigote! Aupa, miluzeok! Gamzetxuek, maite zaituztegu, bakizu ez da. Gabon!